Lau urtetan behin izaten du bertsolaritzak hitzordu nagusia. Euskal Herriko txapelketa. 2005ean Andoni Egaña izan zen txapeldun, laugarrenez. Heldu da berriro lehiatzeko garaia. Asteazkenean aurkeztu zuten Donostian Tabakaleran 2009ko bertsolari txapelketa nagusia. Bertsolariak, bertsozaleak eta antolatzaileak bildu ziren txapelketari ongi etorria egiteko. Udazkeneko festivala antolatu dugula esango duke. Ez dugu urrezko saririk, urrezko maskorrik, urrezko buru bat aukeratu nahi dugu, berdintzaigu hileruna edo gabea, eta ze kolore daukan txapel bat jartzeko. Horixe da txapelketaren helburua. Txapelketan 3 sailkapen fasetan banatuko da. Final laurdenak, final aurrekoak eta finala. 54 bertsolarik hartuko dute parten. Parte hartzaileek kokotxue ingo diote aurre lehiari. Oindala 4 urte izan zan niretzat Euskal Herriko lehenengo txapelketie, oso akordu politek dekote sustaritzetik, oso ikeratuten nengoen, saio politek urtezten, eta ja bigarrena da, eta bigarrenien beste gogo bategaz, eta ja estrenoa paseute, ilusio handiz. Ja iristeko gogoa ez, pasaigu urte guztia txapelketa gora eta bera jende guztiak esan ez segun, da diraka gogoa iristeko nire lehenengo txapelketa ez dakit zen mango, baina abertzen dena hor. Gogoa dakat barrutikan ikusteko nolakoa dan eta zer sentitzen da, eta entzule gixak guztua juten izan, eta ordu mai irrikiten, goain pixkat beldur gaiokin, baina guztua, Gogotzu eta espagen gozbe gogotzu motibatzeko motiboekin, ia txapelketa eder bat urtetan dan, eta neure aldetik begiratuta be, gustora gelditzen hazen neure buruagaz eta helburuak beteta. Nik uste beste batzuk ni baino, horretan mentzen ni baino, igual lehiakor rauek edo diela, eta gogo gehiago egiten da. Ni normalien gehiago disfrutetu asko plazaz plaza, eta neurtu biherrik egongo espalitz, igual hobeto. Baina plaza horrek mantentzeko, lehibiltzeko urtien zier, txapelketara behunen bida apur bate zer daukesun emoten, eta bizkaiku egigezein de, deskantzu barik hemen gatoz barriro. Nire burua ikusten dut gogotzu, pausu barri bete moten badut eta semifinalen lehenengo fasera paseta manaz, sari handi beti izango da, baina txapelketa zail ikusten dut oso maila politi dauela, eta gureko neuke zeusar bereziz eitzi talde horretan, beste barik. Entrenamentutan ondo, baina gero bertsoa hain da gauza euskorra eta batekoa, milesima batean bertsoa 7ko izatetik 3ko izatea pasaiteko orduan, auskalo zarakoan. Egunak izaten dira, batzutan hobeto, bestetan gaizkixo. Tokatzen den egunen nola nago, orduan esango izan, momentu honetan ez dakit nola nago. Baina, bertzotan plazan bintzat gustora nabil, eta txapelketarako prestatzeko motibatuta, eta espero dut neure onena emongo dala eta ia landan. Ez dakit, ez da espektatiba hundirik ez dut nahi egin, oinarteko eta mentzet, lehenengo kaperako eta saiotik inozen aurrera pasau. Batzutan saio eskasa behin, ez dutan saio hobi egin de, baina aurrera itxik ez dut eduki, orduen hemenik ikustu da asuntu egatxa dela eta maila antzeku edukegun jente asko gauezela, oso maila antzekuen gauezenak, orduan egun bateko kontu eda aurrera egin edo zein. Orduan ez dakit, egunek urtetan badau, eilike. Imanol Lazkano bertsolariak txapelketa polita eta lehiatua aurre ikusten du. Behar bada txapelketan parte hartu orduenak bildorra egongo dira, okezkata baina gu ilusioz gaude. Beti bezala bakarren bat irrista ingo du, eta behar bada ez da bere honen ibiliko, baina maila dago, eta gaur jendi prestatura ondo egiten da, eta nik uste txapelketa behar bada oindik izendan honena izateko ere, badaude arrazoia. Larunbatean jokatuko dute lehen kanporaketa zestoan, Gurutzeaga pilotalekuan. Finala abenduaren 13an izango da Barakaldon, Beken.